hemen gaude. Asko nahi baino beto baino, ni pazientzia falta montatzen, Bai, eta kaliak izkio. Gaizki ez, baino, ez da ambiente berdina. Dian, satia eta modua. Baina gauza gitzo daz, dena kasu kalian. Zer adibidez, Dendak, ni bakat baserri zaneria. Han, letxugia, okelia eta nindikoa baina bakatan. txutxo izak izitzu hasi. Hori zetago jamienik, txarreke izan hori. Baina no da. Han, mami edar bat. Nola ikusten dezu baserria hemendikan 20 urtetara? Ba, nire irutzen zait, hemendik 20 urtera baserrize jentia biziko dala, baina lanek inok ez dabala ingo. Porque ingo gaztiek ez dako lanerako gori baterez. Ez da bene atxurri hartzerik eskuetan. Asik hemendik 20 urtera, ba, bueno, biziko ia baserrizean, baina lanek inok ez da ingo. Lehen, baserri bakoitzean, 8 bat pertsona bizi baziren, orain bataz beste 4 bat biziko dira. Gainera, baserriak baserritarri gabe geratzen ari dira, eta gutxi dira baserriko lanetatik bizi direnak. Naiz eta asko izan berritu diren baserriak, 10-20 urte barru gutxi izango dira bertan bizitzeko. Gehienak asteburuan lasai egoteko izango dira. Laster ez dugu zelaietan animalirik ikusi. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nerean atorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jasetan.